Pentsatu alduzu inoiz, non eta zein baldintzetan ekoizten den jantzita daramasun arropa? Erabiltzen ditugun jantzi eta zapata gehienak hegoaldeko herrialderen batean eginda daude. Bangladesh, Vietnam, El Salvador, Honduras... Jantzigintzaren industria enpresa transnazional handie kontrolatzen dituzten ekoizpen kateetan antolatuta dago. Enpresa hauek haien egoitzak iparraldeko herrialdeetan izaten dituzte. CIA-ak Belgikan, Zarak Espainian, edo Nike Ameriketako estatu batuetan. Produkzioaren zati baterako enpresa txikiagoak azpikontratatzen dituzte, eta aldi berean, azkenekoek ekoizpenaren beste etapa batzuetarako are txikiagoak diren enpresak edo norbanakoak azpikontratatzen dituzte. Ekoizpen kateen muturrean dauden hegoaldeko herrietako lan baldintzak oso txarrak dira. Pertsonek lantegi txikietan lan egiten dute, euren etxeetan. Segurtasun baldintzarik gabeko eraikin eta fabriketan. Horrek, lanaren kostuak murriztu egiten ditu, eta zapalkuntza handitu. Lanaren banaketa internazional, sexual eta arrazistaren arteko kombinazioa da logika kapitalista mugitzen duena. Emakumeak dira langileria horren gehiengoa eta askotan emakume migratuak beltzak eta arrazializatuak dira. Lanaldiak oso luzeak dira, egunean 14-16 ordukoak, eta antolakuntza sindikalerako eskubideak ez daude bermatuta. Emakumezko langilek zatitutako piezak josten dituzte, batek moztu, beste batek patrikak egiten ditu, besteak kremaiera josten du, eta horrela etengabe. Asko lan egin beharra dago lansari oso basuen truke. Iparraldeko enpresa horiek etekinen jabe egiten diren bitartean, prekarietatea eta esplotazioa bizi dute hegoaldeko herrietan. Enpresak haien marka eta dendengatik ezagunagoak zaizkigu, eta ekoizpena maiz ikusezin geratzen da. Ikusezin geratzen dira ere eunen ekoizpen baldintzak, kotoiak adibidez, ur kopuru handia kontsumitzen du, eta eunak tindatzeko erabiltzen diren produktu kimikoek ibaiak kutsatzen dituzte. Esplotazio eta kutsatze erritmoak gero eta gogorragoak eta azkarragoak dira. Fast fashion deritzonean arropak gutxi irauteko sortuta daude. Dendek euren kreditu txartelak eskaintzen dituzte, gehiegizko interes tasak inposatuz eta pertsonak gurpil zoro batean kiribilduz. Sorpetuta, baina momentuan modan dauden arropak jantzita. Enpresa handi horiek ez dute lan baldintzei lotutako inongo erantzunkizunik onartu nahi. Esklabotzaren parekoak diren lan eskandaluak edo lanean milaka langileen heriotza ekarri dituzten eskubide urraketak. Esaterako, ehungintza fabrika bateko sutea, Pakistanen 2012an edo Rana Plaza eraikinaren erortzea Bangladesen 2013an. Gauzak horrela, enpresek dirutza inbertitzen dute publizitatean eta ekintzetan emakumeon ahalduntzearen eta aniztasunaren izenean, eta iragarki iruzurtiak erabiltzen dituzte kotoiaren balizko ekoizpen jasangarriaren inguruan. Alabaina, agrotoxikoekin eta monolaborantzan ekoizten dute. Ez gaituzte, engainatzen, esplotazioa giza eskubideen urraketa eta kutsadura besterik eskutatzen ez duten zurik eta berde eta moreekin. Gure borrokak ez dira salgaiak. Bizitzeko borrokan eraldatzeko martxan.